Ai, ama, nahikoa, kendu musika hau, mesedez. Lagunak, siglez beteta bizi gara, bai. Asko oso famatuak dira. FBI, NATO, EITB. Gaur beste bat ezagutu dut, bai. NPC, baldakizu ezen nahi duen esan. Bideogutan jolasteko balio ez duten, jendeai esaten zaio. No playable character. Ni ez naiz NPC. Oso nare ez naiz, baina ni naiz NDC, bai. No dancer character. Kaixo lagunak, eguerdion, eta Nagore eta Maio, ongi etorri. Zer moduz? Ondo. Hemen txibili nahi siglekin aurretatzea, FBI, EITB, neriare botaet, baino zuria garbi dakat. Dio zea. Balakizu zer dan dio. Dantzari ikaragarri ona. Abeit. Ez aldala. Eskerrik asko. Nagore, dantzaria da, sortzalia, tolosarra, ezta? Eta. Bueno, eta gaur egun, zerrekin zaude esku artean? Nabil, nolako zura izeneko proiektu batekin, nire lehenengo bakarkako lana. Formatu labura aurkeztu nuna pirilen aulestin, arte draman Adel antzerkito paketetan, eta oain pixkat formatu luze batea behidako prozesun sartu naiz. Zatikan beste batekin ibilizea azkenengo 2 urte hauetan, da arrakasta itzela eukiezu, ez da? Bueno, hortxe ibiligea, bai, nondik abiatu inora ikuskizunakin, bai, 2008an estrenatu genuen, eta ibiligea lazatxo batzuk zapaltzen. Eta, sukaldeako denbora ateatzezu, edo... Bai. Bai? Bai. Bueno, ikusiko dugu antxa, zemuz moitzen dezula. A ver. Baki gorputza eta hankak eta oso ondo moitzen dezula. Elkarrekin ingo deuna da, arrautzak, Alberginia kabi baten, eta aldi berian, nikasiko dugu nondik no ebiltzean Nagore. Beno, lagunak eta Nagore, garatuko izuet pausuz, nondik nio ibiliko gean, Alberginia kabia hoituko garaian, arrautzantzako, bale? Ingo deuna da, Alberginia, txortenak enduko jau, erditik moztuko deu, gatza eta olio tanto bat, eta labian erreko deu. Behin erreta da honian, ingo diona da mamila atea, eta nastuko deu, emingo deu, nasketa batekin. Gio betetzeko, arrautza gainen jarri, eta labea sartzeko. Eta nasketa ingo deu, hemen dazkaun barazkikin, baratzuri freskuak, zainzuri berdiak, dazkau hemen tipulina dakau, barren gorrik botako izkilou, ziazerbak, eta urdai azpiko pixkat. Hoi dena ondo murriztuta da honian, Alberginia mamilare bai bertara botako deu, eta hoi gutxi balitz, gero dena ondo elkartzeko, hemen bexamela bat prestatuko deu. Esne, gurin, irin eta gaztakin. Bexamela pixka botako jo, loditasun pixka tarrapatzeko, baina xamurtasun aldi berian, eta horrekin ingo deuna da, Beteko dugu Alberginia bi erdiak, batei arrautza bajarreko jo, beste arrautza bestiai, eta labian sartuko dugu bukatzea egitean arrautza. Behin egin da dakaunian, ingo deuna da, sorbatu zaigun, bexamelai gehituko izkiau, barren gorrik eta salda pixkat, ondo goxatuta, lapikon huelta bat emango jo, bertara bota, salda pixkat, xoa utziko dugu, bakeo, horren oinarri bajarri bexamel ligerito horrena, eta gainen Alberginia, perexila eta platera bukauta. Ados? Bueno, bertxua botata guen lanen jarri bergea, bale? Nik Alberginia erditik amoztukoet eta laben sartukoet, eta beste alde jun berduna adibidez behitu tipulina hau, txorten eta sustarrak endu, lehen dabizuko geruza eta lauki txikitan moztu, bale? Eozin kezkalin bakazu galdetu, Ni dantza kontuan zoze berbait galdetuko izute da, bale? Bueno, eta bestalde ere bai, pungo naiz hemen, baratzuri freskok eta gainontzo gauza txikitzen. Hemen hartu nahi desun labana eta hemen moldatu, bale? Jarriko eta hemen lapiku bat, dena goxatzeko, eta hemen ontzila Alberginia hartzeko. Bueno, nolako zura? Bai. Zer topatuko dugu bertan? Esan dezu, ja zerbait aurkeztu dezula, ezta? Bai. Zizan zan, lagur metraia bezala, zeuze puxketagoen pelikulak intzatoz, edo nola dijo historia? Bueno, ez, berez
Osa, hori izango zan formatu osoa, osa, pieza laburra iteko asmoa neukan, baina oain ba lortu dut laguntza bat garatu alizateko proiektua, eta orduan ba, oain hasiko gea formatu luze batea behi da lanen. Vale. Eta, adibidez, pieza labur horrek zenbat irautezun, zenbat denborako pieza zan? Ba, 20 minutu. 20 minutu. Eta guain, luzia iten dezunean zenbat iraungo? Ba, ez dakat oso argi guainik. Garatzen aizea. Bai, normalen dantza ikuskizun luzek, ba, 50 minutu inguru, hola izatea. Vale, oza, bikoitza itea junbertzea gutxi gara bera, ezta? Gutxi gara bera. Vale, eta hor, 50 minutu, gaina bakarkako lan bat, holtza gainen, dantzan, ondo prestatuta junbertzea, eta fiziko kire ondo prestatuta, bai, ezta? Bai. Nola, ze kontatzen dezu ikuskizun horretan? Ba, bueno, azteko, dantzatzeaz gain abestu itete bai, ikuskizunen. Horre, dantza garaikidea eta kantua baliatzea ditut batez ere, eta pixkat bi lenguai horien bitartez, hain ez itzaiten inozentzian galeran ingurun, ama eta laban arteko harremanetik abituta. Osa, pixkat heldutze prozesu baten ingurun eta hor sortzeian kontraesanak eta kontuk amatalaban. Vale. Zure bizipenak dira, o nunbait garrapatu dituzu, edo... Piskat denetik, oza, evidentemente badago zerbait hor neretik, baina, bueno, ez da autobiografikoa ez da ere. Vale. Eta, hoi dena garatzeko, nola moldatzen zea? Ja kantuak prestatuta azkazu, lehendabizi idatzi iten dezu, gero, ez dakit, koreografia gaitzen diozu, nola moldatzen zea? Bueno, hasieran egia da kantuk gerora surtu genitula, oza, hasieran referentzia ezberdinak erabiltzen ditun, eta pixka probatzen genuen referentziazko kantu horiekin, eta gero ja behin argi genekala ze esan eta ze nahi genuen, ja idatzi genitun kantuk. Eta koreografia dagokionez, probatzen, improvisatu, gozak probatu, eta behin berdina. Argi genekala, ja pixkate zehazten jundena. Bikain, eta itziten dezu pluralian. Zintzu zaudete hor atzian? Zu bakarri moldatzen zea, o nola kudatzen dezu hori guztia? Hotza gainean zu bakarri zaude? Hoi da, baina atzen ez. Atzean ez. Bai, hasi nintzanen prozesu honekin nineon Iruñan ikasten dantza formakuntza bat, La Factoria Choreographic Center, izen hau, tokiak. Eta bertan hasi nintzen prozesu honekin. Orduan bertan, ukinun irakasle ezberdinen laguntza, nire ikaskidenak ebai, bai saiatu naizela denbora guztien eukitzen horre kanpo begirada bat. Ze barrutikan batzutan gauza batzuk zaiak dira ikusten. Eta gerora ja, bai eukidetela batetikan Oiana Besga dantzarian laguntza, kanpo begirada bezalare bai, eta Mikel Kaie aktorean egon zaitela gehiago dramaturgia aldetik taulare bai laguntzen. Bikain. Eta, zenbat denbora iraundezu hau aurra atatzeko? Prozesua luzea izan da? Bai, luzea, baina aldi beren zatikatua, hasi nintzen 2024 amaieran, ustet, bai hortikan, baina, bueno, gero, ondia momentu batzuk ez gara onduztikan denbora guztin lanen, egonaldik eukiteunen bertan ongea lanen, baina beste momentu batzutan, beste kontu batzukin. Claro, etxaila igual egun buru harri bakarrik hortan neon, baizik eta pusketak aiten juntzeate. Eta hor holtza gainean, adibidez. Pentsatzen dezu, aman egiten dezu, alaban egiten dezu, bien egiten dezu, nola irudikatzen dezu, amonare, nola irudikatzen duzu nune berian danak edo. Hoi da pixkato haingo helburua, egia da bai hasieratik nahi nula pixkat gorpuztu bi edo 3 roloiek, baina, bueno, pieza labur hontan igual pixkat ez da inexplicitoa edo bai gustatuko litzaiakela hain formatu luzeako pixkat garatzea gehiago ideia hoi, nola gorpuztu rol bakoitza. Eta Nagore, ja gogokina hoi ikusteko ez dakit, no ez topatuko dugu agoltza baten gainen edo ez dakit? Nun baiten? Momentuz ez dakigu, momentuz tokatzea sortzea, oain jungo naiz pare bat hilabete Kanadan, Montrealen, bertako zentro koreografikon, egonaldi artistikon, eta desarrollatzen pieza, eta gero buelta. Bai. Eta hori, egon da zaudean dikan, edo lehendabiziko aldia zea jungo zena? Zukaldari bat bihar dezue, edo... Ez, lehenengo aldea da, de hecho, da
leku bat, ezakit, enula planteatu inoiz jutea, baina aukera suertatu bat, orduan ba guaina ez Eta bakarrik zoaz, edo talden batek, bai, bakarrikan zoaz. Eta ez dakizu eta zinto batu behar desunan, edo... Bueno, han ongo jendea, bueno, nahi pixkatu ongi etorria eten, eta horre laguntzen, baina como tal ni bakarrik ni joa, bai. Gero, bueno, lehenengo naiz hor, lehenengo bi astek dantzatan zerki jaialdi baten, eta bertan bai ezagutuko ditutela dantzari gehiago, harremanetan ongo bat hola, osak espero eta jendea zautzen. Eta gogokin, edo txitxarek dazkazo tripan, edo... Bai, pixkat bi gauzak. Bai, Inoezen ez jun ainurruti eta gutxio bakarrik, oseak... Urdurigo bidaiagatik behagatik, gero hango esperientziagatik baino. Bueno, asko ikasiko zuta horrek balio du. Bai. Ondo. Bueno, hau berotzen dakau, oso ondo txikituta, labanare ondo moitzezu, ezin hobe. Hau jarriko ditugu martxan. Eta, adibes, dantza ikuskizuna sortzeko. Prozesua, esan dezu garen gutxura bera, baina horre hongo dira momentu goxagarriagoak eta beste momentu batzuk ez dakik gogorragoak, ez da? Bai, nuski. Non goxatzen dezu gehiena, edo non zer ite zaizu gogorrena? Zaienan etzako izatea, estudion bakarrik eotea. Bueno, batzutan eskertzeare bai, beharrezkoa da, baina egia da, zaiagoa dela, horregatik saiatzen nahi zenbora guztin, jende zingura duta duten, horregatik aipatu izkizuten pertsonak, ez, asko laguntzeulako, norbait eukitzea horrondon. Konfiatzeko ere bai pixkat, zuzaudenen, ez dakitzein, ez dakit nola batea hau aurrean, norbait esango izuna lasa batako deula. Bai. Eta, goxagarriena, non goxatzezu ja, zure gorputza dantzan jarri eta ordan koreografia horiek egiteko garaian, hori koreografia horiek guztik ere bai zuk moldatzen dituzu zure kontura, o badago, ez dakit, gaur entrenatzea, esan beno, gaur egun coacha esaten da, ez da coachen bat edo norbait hor denak kudeatzeko. Gustuko dituten bi momentuk dira, hasiera beha, osea, pixkat horritxurien zaudenen eta... Sortzen da izan nio, no? Bai, horre, askatasun hori dakazunen gozak probatzeko, eta gero ja, behin egitura dut aukaztula, hori pixkat mamia teatzea edo fintzea. Hortarteko prozesuan, gauza bat zauzkazun, baina forman bai ez duen, eta ezakazu argi, eta erabakik hartu baian, hori izatea nezako zaiena, erabakik hartzea. Ja, azkenien erabaki desbeinak hartu berdia, igual danak balekuak dira, baina aukeratu inbiala bat, ez da? Oida. Bueno, hemen txe, baraztik martxan jarritugu. Albertiniare labian dakau, eta kungo gara lendabiziko erreporteia ikustea. Zahardotella esautzezu, zaizar, zahardotella, usur bilen. Bai. Eta behi dakan jatetxia onduan olibi deitzen dana. Ez oia. Yes, bakaurre zautuko da. Abeitu zondo. Eundoko jatetxia, fundamentuakin, dena fin eta sasoiko gauzekin intendue, eta gaur badatozte platerola berezi batekin. Mari montaña esaten anitakoa, ikusiko zu ezearra. Kaixo, Joseba. Josu eta ni julen geha, eta hemen gadu zurbilen Olibi erretegian. Ongi etorri, gure etxera. Olibi erretegia, ondala 3 urte izan, ibilbidea da, ilusiotik eta tradiziotik abiatu zena. Eta, pixkat izenan arrazoia da, ze 70. hamarkadan, hasi izan gure ostalaritzako ibilbidea, Saizar saurtegian irikirakin, nun irikizuen Nereiton Estebanek eta Neamona Olibik diala Nereitan gurasoak, eta gure amonai omentzeko bezala, horretik jarri genion Olibi erretegiari bere izena. Olibiko sukaldaritza oso tradizionala, betiko euskal sukaldaritzan basatua, nun helburua dan kilometro zero produktu honena eskintzia gure bezeroei, ahi ez oantxe bertan, aigeak hartzen, hilarrak, lagrima, ezain zuriak, osixak. Eta geure bai, parrillai, hau da, txingarrei edo zuai, ematia bere protagonismoa. Egia da, hasieran Olibin hasi ginela bi espaziokin, hau da, oain ikusetzuen zau komedore hau eta bigarrengoa, baina, pixkat urtiekin da eskaera igotzen joan dan bezala, irikien nun bai gure terraza, eta ondoren beste jangela bat, eta beste terraza bat ere bai. Azkeneko 3 urteutan zortea izan dugu, jende ospetsua etorri izana, horren artean musikarik, futbolarik, sukaldaritza munduko jende ospetsua, eta errealeko beste bat, opa erreala.
historio osoa ezagutu ondoren, orain, zugaldera goaz, Josurekin, eta berak erakutsiko dugu hemengo platerak nola egiten den. Josu naiz, Olibiko sekoldaria, eta gaur egin dugun platera garaiko plater bat da. Hemen Olibine garaiakin ibiltzen gea lanean, eta gaurko platera izanen da itsasmendi plater bat. Plater honen osagaiak, xixa, protagonista, karabinerua, arroz gorringoa, ura ezpiko salda, patata, txerri masaila, esnegaia, porrua, tipula eta ontxua. Rezeta hori egiteko hasiko gea parmentiar bat egiten. Parmentiarra patata eramaten duen krema bat da. Eta parmentiarra egiteko zehaztuko dugu tipula eta porrua. Txiki-txiki egin, da zuan lehundu. Gero botako dugu boletusa. Boletusa lehuntzen denen patata botako dugu. Gero patata lehuntzen denen botako dugu urra ezpiko salsa eta esnegaiakin bukatu. Hau guztia agosten denen termomixano pasa eta prest daukau parmenterrean. Plater honetan garai-garaikoa daukau xixak, udabirko xixak, ontxuak eta roltzak ebai kilometro zerokoa dira. Eta nire ardura dena alden produktuik hoena lortu. Osea, freskuena, onena eta garai-garaikoa. Eta gero platerak, onak, ata dezaten. Urrungo pasoa zein zaren den? Zartabia jarri, olio pixka bota, xixak bota, xixak pixka salte hau, eta karabineroa botako diogu. Behin karabineroa egina dagoenean, platera listo gau, enplatatzeko. Olibin, sari desente lortu ditugu, 3 urte eramateko. Eta garrantzitsuenetakoa, ni uste garrantzitsuena, estatuko parrik hobenan saria eman digute. Eta horrek, bultzada bat eman dio gure erretegiari. Eta azken montaia egiteko, plateran behian parmentiarra jarri, gero joanen dira xixak eta karabineroarekin, gainean arroz gorringoa jarri, belo bat jarri txerri masailarekin, eta platera listo dago. Bueno, Joseba, hemen gaur egindako Olibin platera, itsasmendi platera. Hemen dako azu beste platera askokin dastatzeko, etorren duzuenan. Eskerrik asko. Agur! Aupa Olibi erretegia. Bikote, ze plater, Ze itxura. Itxure derra. Karabinero horiek, hor perretxiko horiek, gero kremita hoi indezuena ontokin. Guk behin aine ingo dugu, ez da? Bai. Iritsiko gea. Bueno, bezarka handi bat eta leku egarra, benetan, etzaten nahi jun, animatu eta goxatuko zue. Bezarka handi bat, kuadrilla, gurian jarraitzeko. Hemen, dakauna da, barazkik murrizten. Labena Albertinia, martxan dijoa, eta ondo errebilar da hori, geho mamila ondo ateatzeko. Hemen, inberduna da, bitu, tomatia arraiatuko dugu, bitu, ingozuna da. Tomatia, erditik moztu, eta mamila honea botako zurraiatzen, bale? Bale. Hora, ze moztu erditik, eta gero asala eskoan gatzez izunean, hor berean organikoa bota, asala, eta listo, bale? Eta ni jungo naizena da, urda espiko eta zehaz pizka mozten, da bexamela bai prestatzen jungo naiz, bale? Bueno, Nagore, Bai. eta beste ikuskizuna aipatu deuna, ja 2 urte zoazela, Bai. inondik abiatu inora, ez da? Nondik abiatu inora. Dios, nondik, bale? Horrekin jarraitzen dezue martxan? Bai. Gondik ikuskizunakin zaudete? Bai. Horret zaude bakarka? Ez, hornao beste dantzari batekin, Amaia Martinez, eta... Bai. Eta bai, horrekin martxan jarraitze dugu, hain ja intensidade bajugon, estrenatu genunen egon ginen nola emanaldi gehioiten, oain ja tartekateatzeia batzuk, baina bueno, lasaiago. Zenbat eman dituzu eia? 15 bat eman dit, hoi dantza izateko, esate dizut, nahiko ondo da hola, bai. Eta, azkenendikan, aurrenengotikan 15 berdina izan da, improvisazio puntua da, hor dana ondo finkatuta da? Ez, bueno, aldatzen junda. Osea,
Bueno, atetikan konfiantza irabazi deulako ere bai gure artean, baina, bueno, bai dala, bueno, dakazati bat beti dala improvisazioa, ordu inoiz ez da guztiz berdina, ez da bastante egiturauta dago, baina gero baka zati bat dala elkarrekin dantzatze deunen, hor bai da hola zehaztuta, guztizite deuna. Eta nola moldatu zuen? Horre bai sortzen lanak horribilizea buru belarri, edo bion arten indezue, o nola moldatu zea? Ba, bueno, proposamena hasiera baten nerea zan, ze izan zan, nik ikasi nun dantza lehenengo dantzertin, Bilboko arte dramatiko eta goi mailako eskolan. Eta nire gradua mailerako lana izan zan. Orduan, ba, pixkat nik sortu un ideia, nire proposamena izan zan, baina, bueno, gero nik nahi nuna zan sortzeko momentun materiala eta koreografia iteko garaien, ba, bion arteko zerbait izatea, ez nik etxetik handena pentsauta ematea, baizik eta eraikitzen jutea elkarrekin. Zebait ere zan, da ikuskizun bat, bueno, kompromesua zitzeite dugu, eta batea bestikiko harreman horta zitzeite dugu, ordunek zako zentzua zekan azan, ba, oire bait bion arten eraikitzea. Vale, hoi da, eta bestia dana bezala amala bat amona, orduan hemen zetopatuko dugu, zein da mamila? Ba, ideia da, ba, bidantzarik gea, bueno, ba, neska gazte batzuk, eta gure helburua zan, ba, pixkat gure belaunalditikan kompromesua zitzeitea, eta hausnartzea, ze harreman dakaun kompromesuakin, bueno, biziteun garai individualista hauetan, ba, nola ulertze den guk kompromesua zezeltasun dauzkaun komprometitzeko, nola bildurrakin bizitze den batzutan, eta pixkat horri buelta eman nahi etikan. Eta kompromiso aldetikan, ze kompromiso mota? Bai laneko, bikoteko, kompromiso guztik dia, o ze kompromisotan zehazten dezu historia? Bueno, batez ere, giza harremanei dagokionez, eta pixkat gure egokitu zaigun errealitateakiko ere bai. Pixkat nun bizi geha, zei da gertatzen, eta nola harremantzega besteakin, eta zeite dugu bizi dugun egoeran aurren. Eta esan dezun bezala, bion artean garatu zula geho bukaera hori, zatik bion arteko harreman hori ezinbestekoa da, ez da? Azkenian hor elkarrekin zaudete, eta bio komodo mertzeate, ez da, alegia? Bai, eta oire prozesu bat izan da, hasi ginen, bueno, sormen prozesuakin hasitakon, oain lagunak ea, baina ez ginen gehiagi ezautzen ez, orduan baita ere izan da dantzan bitartez elkar ezagutu, eta baita ere ulertu bestean nola muitzean, ze tendentzia uzkan, ze, bueno, pixkate, dantzari bezala zautu. Ondo. Bai, azkenian, bai, nik uste hor dantza hori, bai, bikoteko dantza dania, gehotak gehiago zautzen bazete, errexo izatea, ez da? Eozein gauzetan bezala. Jatetxe baten, bai, zukaldari eta zerbitzaileen artean, eta... Karo. Eta, zer alda transmititu dantzan bitartez? Edo zer gauza? Zuk nahi zuna. Bai? Ez ezakit, bueno, nahi gehien interesatze zaitena, guztetena potenzial gehiena dakala, da, pixkat, bale. Bueno, kasu enta justo eginela itzaiten ez, beste dantzari batekin dantzatzea, eta nahi iruditzen zait, hor, dantzari ezberdinen arteko gorputzen bidezko harreman horrek asko esan dezakela giza harremanen ingurun, ez? Eta nire ustez hor badago potentziala handi bat, igual, historio zehaz bat kontatu baino, pixkat harreman horietan sortzeian kontuke... Badago gaien bat, esatezu hau errez, transmititzen eta dantzan bitartez, eta igual beste gaien bat esatezu ez daudela ineroso. Nik uste burun gehiagi da honen eta buelta, zerbait filosofiko gia balin bada edo teoriko gia, zaiago izango gala. Dantza matea edo biden gauza batzuk galduko iala edo behintzat igual dantza ez dela bideik aproposena olako zerbait kontatzeko. Ustez gehiago tiratzeala, gehiago interes gehiago daukala, sentsazioi, emozioi eta bueno, hor gorputzan bizipenei lotutako gauzak, ez zerbait oso ideien mundun da ona. Bai, zerbait mugiarazi behar dizu azkenien, ez da? Zuk bestiai hori trasladatzeko, ez da? Eta, adibidez, nahi pintxe batekin ibiltzea zukalden asko gustatzen zait, ez da? Eta dantza arluan ebai, zuk bakarrik erosoago zaude, norbaitekin zaudenian azkenian, ez dakit, bere gauza honak eta txarrak eukitzea dazka, ez da? Badago jendean zukalden zaudura, nahi ez da ikutu, alde zukaldetikan, bakarrik utzi. Dantzan egongo, ideaolakoak, ez da? Bai. Ni egia da horrekorren, nahiagotela jendeakin, baina ez dezuna, pertsonan araberare bai,
bueno, ez da, batzukin erresagoa da, bestekin zailagoa da, baina orokorren nire ustez beti ikastea, eta ikasi bat zure bai besteai amoldatzen, eta usteto irakaspen handia dela, nik orokorren nahiago jendeakin. Bai, erresago iten zaizu. Bai, Edo gauza zaiak gustatzen zaizkiz. bueno, ez dakit gehiago aportatzeite bai beste pertsona batekin egoteak, o beste pertsona batzukin, ni bakarri baino. Ja, bueno, eta orduan proposatu duzu zu guain garatzen aizean beste bakarkako ondan amoina ekarri eta ama ekarri Bai, eta kantatu eta ez bakarrik ni hor dantzan, bizkatorre heldulekun bat bilatzen, bai. Alkozan moldatu ere bai. Alkozan moldatu iten aizean lan hori bakarkan ibili berren gero bikinin, irukinin. Bai, hoi beti. Nire ustez beti da erresagoa batetik gehioa pasatzea, hainbat dantzaretikan bakarrea pasatzea baino. Bikain, eta hauek dituzunean, zer nahi zuzenduta di joazte? Norbaiten pentsatzen duzu beti norbaiten, o zuk iten duzu eta gero... Nik esango nuke, egia da, indituten bi ikuskizunetan nolabaite bada, hola nire belaunaldiakiko ardura bat. Orduan bai nire ideia badala nire belaunaldin gana iristea baitare dalako belaunaldi bat igual ez dala oiko ikuslea dantzan. Bueno, ikusle orokorrak emakume jubilatuk izateia, oiok izateia gehien juteianak antzokita. Orduan nire helburua bada pixkate bai beste jende baten gana Gazte jendea erakartzia eta jende berria eta... Bai, gustatuko litzaiake, bai. Bai, ez da erresa ez da, baina gustatuko litzaiake, bai. Telebistan antzeko zerbait pasatzea, Bai. Bai. Ja. Baina horten Ja, nerea. plataforma berrekin eta bai. Bueno, launak, hementxe, bagoaz, ikusten zuea hemen barazki hau ezeitxurak, Gero, botako jo, urdai azpikua, baita lezia zerbak, hemengo pixkat, eta alberdinen mamila. Baina lehen da bizikun gea, beste reporte bat ikustea, bale? La rebotika deitzen da, eta gauza mordo bat ditue, tradizionalak, baina gaurkoan tortilla ingoe. Berezia, ikusi zu. Kaixo Joseba, eta ikusleok eguardion, gaude Donostian Antiguoko auzoan, en la rebotika, ni naiz Arantza, eta ongi etorri berriro ere, gure etxera. La rebotika, restaurante braseria hau, ireki izan ja ia da 10 urte, aurten. Laura Matezanzek ireki zuen jatetxe hau, eta ni naiz bertako arduraduna. Gure sukaldaritza mota oso tradizionala da. Brasa restaurantea da, jatetxea, eta gure principala da gure labea, Hosper Brasa. Hortik ateratzen da dena goxoa. Gure haragiak, asteasotik ekartzen dugu haragia, kilometro zero, txuletak, hamburguesak, gero arrainak ere bai, bakailaua ezin hobea, izokinak, txipiroiak, aukera asko dauzkagu, arrozak ere brasan egiten ditugu, pixka zutan aurrena eta gero brasan, barazki guztiak ere bai, baita ere zaintzen ditugu asko zeliakoak, porque zertifikatua daukagu. Ez dugu gari irinik erabiltzen sukaldean, trazarik ez izateko, gero veganoentzako ere bai ditugu aukera desente, porque hori pixkat modan dago, eta bueno, aukera ditugu. Pintxoak ere badazkagu, jendeak barran ez dakagu pintxoak, baina momentuz egiten ditugu. Razioak eta pintxoak, nola terraza ederra dakagun, jendea etortzen da pikatzea, eta pintxoak eta razioak hori momentuan egiten ditugu. Eta postreak ere etxen indakoak dira. Orain pasako geha sukaldera egitera patata tortilla, gure patata tortilla berezi hori, salsa, minarekin, con alegria, haua berotzen duen horrekin. Eta guazen prestatzera. Kaixo berriro ere hemen gaude sukaldean, ja, gari gure sukaldariakin, Irlandarra da, bera, orduan pixka lagunduko diot, esplikatzen nola egiten dugun gure tortilla berezi hau. Eta lehenbiziko pasoa emango deguna da patata brasan sartuko dugu. Bere azalekin eta olio gabe, ja prestatuta daukagu. Eta sartuko dugu baitare tomatea, urrak, gindila ere bai tostatuko dugu eta ñora da, ñorak oso sabore berezi ematen diolako. Hori izango da lehenengo pasoa.
Gure ideia hau sortu da pixkat, ikuste dugu Euskaldun jendia hemen, pikante salea dala. Orduan esan dugu, gure tortilla patata berezia danez, zergatik ez dugu egiten tortilla bat. Hola, lagunen artean jateko modukoa, pixkat handiagoa eta salsa berezi honekin. Ja, tortilla con alegría, pues da, beste aukera bat, pikante horrekin. Guain tortilla egingo dugu, patatekin, bere arrautzekin eta tipula karamelizatuekin egingo dugu lehenbizi tortilla. Erre dugun brasan tomate hori eta añorak eta piparrak eta urrak hoiekin berrindutzen dugu eta saltza egiten dugu. Gehitu dugu saltza berezi badakaguna, unami saltza, berezia da. Eta hori sekretutxoren bate beti gorde behar izaten da, ezta? Eta gero sartuko jogu gainontzekoak. Hau berria da, oain dela gutxi hasikea eskaintzen. Eta probatu duen bezeroari asko gustatu zaio. Tortilla hau momentuz ez dugu asko aurkeztu, baina gure asmoa da, beste elpintxo hartak eta hori ja premio batzuk baditugu. Eta gure asmoa da aurkezteko eta aurrea joko dugu berarekin. Eta holaxe da dena, gero tortillan gainean jarriko diogu saltza eta bakarrik faltako da probatzea. Joseba, mila esker edanagatik, hemen gaude La Rebotika Antiguon, da dakagu prestatuta gure patata tortilla con alegría, eta dastatzera goaz. Nahi dezutenian etorri eta ondo izan. Agur, mila esker. Hau pabikote eta gora La Rebotika. Ze gauza harrak iteitu, eta tortilla berezia bindezuena azkenengoa, earra. Pasa bihar gaurtik gane bai, dastatzea. Bezarka da hondi bat, eta jarraitula goxatzen da goxatu arazten. Gurian jarraitzeko, behitu hemen ja, barazki noa azkaun, ondo moristuta. Eta hemen inbiar deuna da bi gauza. Urdaia espiko bota, zia zerbak ere bai, eta gero atea berdu alberdina eta mamila atea berdu. Beitu, hau zure kontu. Eta gehiagit txikitu behar, baina bai, hola jartzezu, hola txoa bezala iten dezu, eta tiretan iten dezu, bale? Dena iten dezunean, bertara otako dugu. Ni urdaia espiko gina hasiko naiz txikituko deure bai, eta alberdinei gero mamila atea berdu. Gero esan deun bezala, bexamel pixkatekin astuko dugu, ateatzen deuna alberdinean, dana barruan sartu, arrautzakin eta labea. Venga, bagoaz, txirrik itxarraka. Bueno, dantzase, txiki-txikitatik egiten dezu edo noiz zenbat urtekin hasi zinen? Lauzpabost urtekin hasi nintzen. Jope, ziaskatik atea eta dantzan atea zinen, ezta? Bai, ibiltzen ikasi bezain pronto. Ja, dantzari. Ezen mi guantxe urte eta erdi dakata. Indantza, Mikel. Baina umeko bena dantzatzeu, Ie. Baina urtasunak initeko, ezta? Karo. Eta ze dantzakin hasi zinen? Ni hasi nintzen, Hortolosan dantza jazz ite genuen, baina, pixka denetik ite genuen. Jazz, moderno, bai, denetik. Eta gero hasi nintzen, 7 urtekin edo lagutxi gora bera, baleten. Bai, eta gero ian erabezaron, 16-17 urtekin, hasi nintzen dantzea gara ikideakin, eta hori esan umale, hau bai, gustate zait. Eta horren gara ikideakin horretik gelditu zea. Bai. Alabare bai, alabadakar 8 urte, eta behar dantzeitea jutea, Azeta zentrua jutea, eta aztelenero, gio ekitaldia urtean bukaeran, da, ze guztua juten dian. Egia esan ezketantza, zerbait da, gorputzak eskatze unare bai, ezta? Bai, nik uste bai. Ni mierda pixat, ezta? Bai. Geo, ez dakit, nik gertatzen zaite bai, nik sukaldari izan da, eta soziadea junda. Eharra iten nahi diau egor, osea, eharra, errez eta beresi hori, eta eharra lia da. Zure diskotekan jendia dantzan ikustezunean esan dezu. Eharrak esan berituz ez da. Zer da hori, jendea dantzatzen ikustea asko da, Euskal Herrin. Bai, baina ni gehiago kontrako aldea, jendeak, atatzen naiz parrandan da, jendeak espero gu nik dantzatzea, hola, super rondo. Eta gero hori horra, hori hemen nato rondo pasatzea, baina ez mediteak eston koreografia, orduan, bai horri izatea. Baina bai, kostatzea jendea dantzan ikustea parrandan bai, Bai, ez da. Bai. Bueno, hori guain indentena da behitu, Hau atea, mamilateko jokio betetzeko, gora igoko, eta grilla jarriko dugu geho arrautza egiteko. Vale, ondo.
Orduan kostatzea jendia dantza egiten ikustia. Hau, botakot. Bai, bota. Ondo iten bai, eta ondo iten ja esanik ez, Ja. ezta? Bueno, Eta nagore, ere, bai gero, dantza garaikidian barruan teknika desberdinak daude, ezta? Zuk erabiltzen dituzuna zein dia. ez dakit, nik lurra asko landuet, bai nire ikasketetan, orduan, bai, floor work ditzaion hola Floor inglesez. work. Bai, Lurretikan, etzan da, botatata dana. bueno, etxan da, bueno, bai, lurrakin harremanetan, hor seguro ikusi zula noiz bait, lurren erdi akrobatiko gauzakiten, eta, bueno, pixkat hortikan. Ingo zenun hemen nola saiakera guk ikusteko nola dan? Eskaztagat leku nahikoa Ah, hemen. vale. Maia garrituko dago hemen, Maia garrituko bestela, Eta gero nik asko landuetena, eta adibidez nondik abiatu nira ikuskizunen erabiltze duna da kontakt, edo bueno, gaur egun... Kontakt. Bai, kontakt. Kontaktu dango gaur, oso Bai, nahi zen kontaktu bai. horrek, Bai, da oinarritzea pues, beste pertsona batekin dantzaitea eta pues, elkarrekiko pixua partekatuz sortzeian dantzaketa. Bai. Eta hor oso kontrolatu da, hor improvisazioa bihar da, hori ja ondo landuta egon bihar du. Berez improvisazio bezala jaiotzea, bueno, teknika edo praktika bezala esango deu. Baina, bueno, gero koreografiatu daitek eta koreografiatzea asko, baina, karo, pues, horre zaiena, baina interesgarrina nire ustez improvisazion dago, ez? Nola hitzein besteakin gorputzan bidez eta pixua partekatzen, osea, entzutea bestea gorputzan... Baina hor pixka gertatuko gale bai, ni pentsatzen dut guri zuko da izan bezala, ezta? Gaur egun, bai sare sozialakin, internetekin, hainbeste dantza, hainbeste nasketa dantza bat besteekin, jakikin gertatzen zaigun bezala, azkenean infinitua dala hau, ezta? Eta orduan, ez dakit, pentsatzen dantzan eatzeko zerbait gertatuko gala, ezta? Azkenean nila... infinitua dala, ezta? Zenbat dantza mota, eta bata besteekin elkartuta, eta bakoitzen koreografia desberdinak, eta gauza takit, ezta? Bai, gero egia da askotan, bakoitzak nahi diolare bai bere izena jarri, baino gero azkenen denok aigeala antzeko zerbait ez hitz egiten. Kontakten izan behar du, bai hon behar da, konpenetrazio ederra, ezta? Bai, eta entzumen lan bat eta konfiantza lan bat, horregatik esatizut konpromesua zaigin jala, konfiatu inbar dezulako beste hangan, eta zure buru hangan. Hori aldezu ensaiatu gabe guantxe beste batekin hori dantzatzen jarri, edo biharko zan ensaio pixkat edo? Bueno, probatu... Hombre, alko genuen improvisatu hoi bai. Zaten, no? Berdintan zite buena, bakalian ikuste ja, eta igual bata bestia itruko bat egitezio, baina hor desberdina da, no? Ja bata bestekin elkartuta zaudete, txintxilika, pixoa banatzen, orduan igual zerotikan ezin doain errexea izan, ezta? Hombre, nik asko konparatzetu hitzeiteakon bezala, ez? Zu pertsona bat ezagutzezunen, hasieran elkarrizketa pixkatola trabatugoa da, eta behin ezagutzen zoa zela, baina fluitzen doa elkarrizketa, da kontaktakin nire ustez berdina. Bueno, eta lehiaketetan, daulako gauzetan ere bai, parte hartu duzu sekula, edo... Ez, nien ez lehiaketa zalea, egia esan. Ez, da, azkenen lehiaketak dira, bueno, pixkate dantzakiko igual kirol perspektiba bat bezala, ez? Zuk dantza ez duzu kirol bezala hartzen. Bueno, nire ustez dantza, osea, esan nahi, zut jarduera fisikoa da eta zentzu hortan bada kirola, evidentemente, baino artea hilotuta dago, ordu nahi gehiago interesatzen zait proposamen artistiko bezala eta transmisio bide bezala ezen beste lehiaketatik. Gio badakite, ja artista zu artea dela, artista inda zaudela, ja pelikuletan ere atera zehala, ez da? Bai. Bueno, horre Gaua pelikulan, ez da? Bai, gaua pelikulan da horre estena bat, spoilerrekin gabe, baino, bueno, dantza egitea dela, ez? Eta horre onginan dantzari batzuk olako sorginez jantzita dantzan. Eta, nola sentitu zinean, berriro iteko moduan, edo ze pentsatzen duzu? Ostra, izan zen esperientzia bat guztiz, osea, gu inoiz ez ginen dantzari bezala, bueno, nintzat, olako plato erraldoi baten egon, figurante pila bat zeuden, osea, kristonazion montatuta, orduan egia zen, bueno, kuriosa esperientzia, ondo bai. Errepikatzeko moukua? Bai. Bueno, hemen txe, behitu, nasketa hau, listoak hau, gorputz pixkatreket jemateko, ingo deuna da guain, besamela gota. Behitu, guain, pixka lodilla da, baina bueno, nola gorputza nahi deuna hartzia, ondo etorreko zaigo. Vale, esan deun bezala. Erdila horrea,
Eta erdila, ingo duguna da, barrengorri hauek, salteatu, bertan bota, geoplateran azpin jartzeko. Done jo, lakorputza emango jo guain. Haure, lasaina bat diteko edo, korketa batzuk iteko ere garra garantziko zen. Ingo duguna da guain, bete, eta leku pixkat utzi behar daure bai, sobratuko zaigu, geho lasaina bat diteko edo, gauen afaltzeko. Dana ez eizartuko horta. Gazta usainan eharra daka, bixamela bai. Bueno, hone ide, parea, vuelta. Eta, dantza bakarrik itezu, okirola inbiarezu, elikadura zaindu berezu, ze hor topera, hon bihartzea, ez da? Bai, batez ere, ze daude garaiak nun asko ensaiatzezun eta izean egunerokotasunen dantzan, baina beste momentu batzuk ez, ordu mantendu hartzea, hor nola daite aktibonik. Orokorren batez ere dantza itet, bakarrina honene bai, dantzan bidez entrenatzen naiz, baina baita ere azken esatezuna, bai, malgutasuna indarra eta lantzeko nahi gehien funtzionatzeitena joga izatea. Bai, zedak, justo kombinazioa indarra eta malgutasunan artekoa. Eta pixkare bai, meditazioa ere bai, ez da? Jogan ez alda sartzen meditazioa ere bai. Bai, egia da nik, praktika fisiko bezala baliatzela gehiago, baina evidentemente bai, eta bere parte da eta beharrezko ere bai kontutan eukitzea. Eta de hecho ondo datorki gure bai dantzari hoi, pixkate meditazio puntu hoi. Badao lekun bat esatezuna gustatuko zaiten hemen dantzatzia, beste leku hontan, hantan, artista baska zuen leku batzuk hor gustatuko zitzaizuela hortikan ibiltzi, ez dakit. Zer pentsatzen dezu? Ez dakit, momentuz egia esan gogoa Monrealean oala, pixkatorko inguruare bai ezautzeko ikusteko hor zen muitzean, eta momentuz hori dakatenez, hoiz esango nizuke, bestela orokorren, ez dakit badaude hola konpainiak eta lekuk, baino zaila dago gaur egune bai, konpainia honditan sartzeko eta... Baina bai gustatuko zaizun konpainia hondi baten sartu eta hola leku berezen batean? Esperientzia bezala bai, egia esan, egia da baina bai guztuan hola hemen ingurun da ona ezagutzen eta hemen lanen, baino, evidentemente probatuko nune bai aukera baleo, kanpoa jutea bai. Bona, hori hemen, itzein da, itzein. Beitu, txak, arrautza jarri da hemen gainean, zuringo pixka guntzaigu kanpoa, baina bueno. A ber, hemen ingo etena da bitu, zuringo pixka kenduko jot. Hemen txe, eta hola jaitzait hemen horiko, horrelaxe. Taka. Bikain gatu zaigu hau, bikain. Gatza puntxua jarriko jau. Vale. Hau labian erreko deu. Hemen dakau bexamela gazta eta barrengorrikin, prest. Ordu nahu laben erren. Eta segituan gaude bueltan. Itxoin behar dago hau 4 minutuan edo lehengo da. Gorringo ez gogortzia gehiagi. Eta segituan gatoz, platera aratzea. Bueno, hau bentxe. Eta platera aukeratu, pixka txukundu. Eta gaudeia, zai joan. Bueno, musika eharra da hemen. Entzute alda. Arrautzare dantzan. Eharra dengo hau. Bueno, din bihar diuna da. Oetxo bajarri, prestatu deun bexamel barrengorri eta gaztakin. Bueno, leheno ibili naiz ni hemen, sigla gora eta sigla bera, NPC, esan dut, nola da, no playing character, ez da? Zer diozu, zuk eso zentzun nizun horren arira zerbait esaten? Bai, nik behin irakurri nion, dantzari bati horren ingurun hitzeiten, nola orokorren gizarten ez dauka, jende, dantzariok igual bai gaude konektauta gure gorputzakin, baina oroar jendea ez daula konektauta bere gorputzakin eta orduan iteziona referentzia hori, ez? Jendeak emateula pixkaten EPC, olako bat. Eta ze importantea dan konektauta, gure gorputzakin, azkenen gorputzake bai memoria daukalako eta gorputzake bai sentitzeulako eta burua asko esateiolako, orduan importantea dalare bai nola baite konektauta gorputzakin ikuste. Eta usten dezu jendia orokorrian ez da hola konektauta, ez da? Bueno, uste... Ez gaudela, o ez daudela? Gero ez da gutxigo, nik uste. Daudela. Nik uste gero eta gutxigo. Ebai gero ez da... Gaude gero eta ez konektatuago ebai gure arten, ez jendean arten, eta uste toi ebai gorputz eta trasladatzeala, eta... Eta pena badala, ez da? Bai, informazio asko galtzea hor. Bueno, lagunak,
hasteko eta behin, eskerrik asko horreoteatik. Zuri opaizut onena, Kanadalden. Eskerrik asko. Honea etorri. Eta geho, kontatu guri, nundik noa ikusiko deun ekitaldi hori, nola deituko da? Berdina izango du izena? Bai, printzipioz bai. Vale. Berdina bai. Bueno, eskerrik asko. Zuri. Eta zuire bai, horreoteatik. Arratzaldeona pasa.